Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jarda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpitaz Arratsaldeon ikusentzuleok, hementxe gara beste behin, 22. saioa iritsi da. Maiatzaren amaierara gertu dugu, eta hemen nire alboan nola ez, beti bezala, Jose Mari dugu. Jose Mari, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, Josu, ondo, ja udaberrian oso sartuta, ja akaso ere bukatzen pixkanako udaberria, hemen inguruan daukagun eguraldia ikusita. Uda giroa nabari da, ere, futbol txapelketak bukatzen ari dira, azken jardunalditan sartu gara, eta bai, ni pixka ja, ez dakit gogoarekin, baina, bueno, uda giroa barrean dudala bai, eta bueno, egia esan ere pixkat gogoz, ez, pixka bat, eguraldi ona, eta horrelako egin, hondartzan eta pixka ibiltzeko, uretan, eta neguko arropa pixka bat armairuan gordetzeko. Nik ere ez dakit zergatik, baina San Juanak nahiko gertu sumatzen ditut, eta niretzako beti izan dira San Juanak ez, uda hasiera markatzen duten egun horiek, baina aurten esango nuke munduko txapelketarekin, munduko txapelketare lehenago hasten denez, agian uda sentsazio horiek lehenago ere iritsiko zaizkigula, baina zuk aipatu duzun moduan, liga jardunaldia amaitzeko, liga txapelketa amaitzeko jardunaldi bakarra falta da. Azken astean ez genuen saioa egin, hainbat arazo teknikoren ondorioz, baina hementxe gaude, liga amaitu aurretik. Nork esango liguke ez, duela pare bat aste Alaves dagoeneko matematikoki lehen mailan izango zela, eta aldiz, arazoetan sartu den beste taldea, eta esango nuke pronostikoetan ez zegoena, Osasuna da, Jose Mari, jardunaldi baten faltan, 42 puntu ditu, Levante eta Elche bezalaxe. Egia da, aukera gutxi dituela, Girona irabazi beharko luke, baita Mallorcak ere, Levantek punturen bat lortu eta Osasunak galdu, hori guztia eman behar da, Osasuna bigarren mailara jaisteko, baina errealitatea da, Jose Mari, jardunaldi baten faltan, hortxe dagoela, talde gorritxoa. Bai, egia esan duela jardunaldi batzuk hitz egiten genuen, Reala, Atleti eta Osasuna, ez da biltzala urte hona egiten ari, ligan behintzat, baina hala ere Europadako txartela hor gertu izazaketela, azken Reala Kopa irabaziz sailkatu da, Atleti lehengoan galitu zen aukerarik gabe, baina azken jardunaldi arte aukerak eukitzen ibili da, eta Osasunak bolada txar bat euki du, beko taldeak irabazten hasi dira, eta orain azken jardunaldian hortxe sartu da, sekulako iskanbila, eta egia esan, bai, aipatu duzuna, baina, Mallorca jetxita dago, jetxita dago, gero ere Oviedoren kontra jokatzen duela, Oviedo badakiguen ez ja duela bi jardunalditik jetxita dago, Elche eta Girona Osasunen azpiko bi taldeak dira elkarren kontra jokatzen dute, eta Gironak etxetik kanpo irabaziz gero. Eta Osasunak Getafen galduta, taldean nola dagoen ikusita, litekeena izan daitekela, ze Getafe etxean sendu dabil eta Europa jokatzeko aukera ditu, Osasunari irabazi da, ez da jaisteko errexen daukan taldea, baina aukerakoa dauzka bigarren mailara joateko, eta espero dugu, ez da dia horrelako ondamendirik gertatu ez dugu honetan. Haixe da, nik ez daukat oso argi Koliseum bezalako zelai batean ea Osasunak garaipenan lortzeko aukera izango duen. Getafe 7. postuan da 48 punturekin eta Europan sartu nahiko du. Baina puntutxo bat, akaso nahikoa izan daiteke bi taldeentzat, egia da Raio daukala Getafek puntu bakar batera, eta beraz guztiz ziurtatzeko garaipera beharko lukeela, eta gutxienez Raiok eta Valentziak egiten duten emaitza hori hobetu, baina puntutxo bat
bueno, puntutxo bat lortzenik bai ikusten dudala, ez talde gorritxoa hor Koliseumon, baina azkeneko lau partidetan lau porrot, dinamika Mhm. txarrean eta bueno, Soropileko denboraldi osoan zehar aipatu duguna, ez? Dinamikak oso garrantzitsuak dira. Levanteren kasuan esaterako beti gora zetorren nabarmen eta aprobetxatu du inertzia hori, matematikoki oraindik ez da lehen mailako taldea, baina ia egina du Valentziako taldeak, eta aldiz Osasunaren kasuan kontrako zerbait gertatu da, ez? Burua askotan Europako postu horietan izan du denboraldian zehar, egia da momentu gako horietan ez duela gehiegi aprobetxatu, eta orain bolada oso txarrean goitik bera dator, beraz ikusteke ze gertatuko den, baina hemendik animoak bueno, zale gorritxo guztiei, eta bestetik, zorionak babazorroi, hau nuela espero, jardunaldi baten faltan hortxe salvazioa lortu du, azken bi partidetan bi garaipen, Bartzelonen aurka etxean hor aprobetxatu zuen ondo, ez, Alavesek, Bartzelonaren liga eta dagoeneko Bartzelona oporretan joan zela bisitan Mendizorrotzara, eta aldiz, azken jardunaldian, Oviedoren aurka ere, Oviedok ez zuen ezer jokoan, baina etxean nik behintzat zerbait gehiago espero nuen, Asturiaseko taldeari dagokionez, baina oso partida kaskarra jokatu zuen, eta Alavesek behar bezala, ondo aprobetxatu zuen, utxe eta bat, nahikoa eginda, eta 43 punturekin, hortxe, zarri du muga, 43 puntutik gorako talde guztiak, dagoeneko lehen mailan daude. Bai, duela aste pare bat, Eltxeren kontra berdin duzuenean etxetik kanpo, pixka bat arazoetan sortu zen. Ez zen berdinketa txarra izan, baina ipatu dugu, bekoak partida guztiak irabazten hasi ziren, baina, bueno, Bartzelona Liga irabazita joan zen Mendizorrotzara, eta, bueno, ajearekin, eta, ordezko jokari osatutako Barça batek, nahiko itxura, bueno, ez oso eman zuen Mendizorrotzan, Alavesek oso eman zuen bitartean, eta bueno, nahiz eta Barça Liga iraziteokin meritu handia doka Bartzelona bezalako talde bat atera jaurtiketarik gabe eginten ustea partida osoan zehar, eta Alavesek bat eta gutxeko emaitzarekin irabazi egin zuen, eta lenguan Oviedon, nahiz eta partida ez erraxa izan, erabat behartuta zegoen partida bat irabaztera, irabazi egin zuen Alavesek, sekulako denboraldia egiterari den Toni Martinezekin, eta jardunaldi baten faltan, inork ez zuen espero, duela aste batzuk, Alaves salatuta, eta beste urte bete egongo da lehenengo mailan. Kike Sánchez Floresen inguruan zeuden zalantzak, oraingoz usatuta, esango nuke. Halaxe da, eta beste bi euskal taldei dagokinez, biak 45 punturekin dira, baina bi egoeraneko desberdinez, Realari dagokionez kopa irabazi zuenetik badaki batuela datorren denboraldian Europan jokatzeko txartela, eta geroztik oporretan dabil Mataratzoren taldea, azken partidan ere, bueno, haze bukaera, 3-4 galdu zuen Valentziaren aurka jokalari bat gehiagorekin jokatuta azken 30 minutuak, gutxi gora bera, eta Atletiken kasuan aldiz, San Mamesen bana berdindu zuen, Europako postu horietan dagoen Zeltaren aurka, oraindik bazituen aukerak Atletikek, garaipena lortuz gero, baina berdinketa honekin, okerrez banago, dagoeneko naiz eta 45 puntu dituen, ez du aukerarik, ez? Datorren denboraldian Europan jokatzeko. Ez dakit orain hankasartzen ari naizen, Getafek 48 dituelako, baina iruditzen zait, Valverderen taldeak matematikoki ez duela aukerarik edo, eta behintzat Ez lenguan gelitu zen Zeltaren kontra Horixe berdin da. eta gero, aukerari gabe gelitu zen, bai. Hori da. Eta hor bai, bi partida hauetan bi agur oso unkigarri izan genituen. Alde batetik Realean Aritz Elustondok agur esan dio Realari. 300 partida baina gehiago, berak adierazi du, edo adierazi zuen partida ondoreko prentsaurreko momentu horretan, berak jarraitu nahi zuela, baina kasu honetan taldeak Realak erabaki duela onena bere ibilbidea oraintxe bertan amaitzea dela, ikusiko dugu non jokatuko duen datorren denboraldian, zurrumurruek diote akaso Gasteizaldean izango dugula behasaindarra, eta bestetik Atletiken bi agur izan genituen San Mamesen, alde batetik entrenatzailea, Ernesto Valverde, eta bestetik Inigo Lekue, egia da ez zuela jokatu, eta azken partida esaterako apirilaren 12an jokatu zuen Villarrealen aurka, geroztik ez du jokatu,
Baina Inigo Lekuek adierazi du, jakinarazi du, aurten utziko duela futbola eta horrekin azken finean egin duen kirol ibilbide guztia Atletiken egingo duela, hau da, One Club Men kontzeptu horretan barnean sartuko den jokalari bat izango dela, eta pixka bat horren inguruan hitz egin nahi nuen gaur Josemari. Ez dakit, nire atalarekin hasi aurretik beste zerbait aipatu nahi zenuen, hortxe ikusten zaitut, arpegi nolabait burumakurra ez, baina zerbait begiratzen ari zarela bai. Ez, bueno, kuriosiak eta asko ditugu kontatzeko, eta bueno, badaukat pixkat gogoa, ez, hitz egiteko ere munduko koparen inguruan baina, bueno, hori badaukago oraindikan denbora, bakigu ja hilabete baino gutxo falta dela txapelketa hasteko, lehenengo taldeak hasi dira bere deialdiak egiten, baina, bueno, lehenago ere, bai, egia esan aipatu duzun Valverde eta Lekueren historia, Aritz Elustondok ere utziko du Reala denboraldi asko, eta gero berak adierazi zuen, bere adierazpenetan esan zuen, berak Realaren erabakia izan dela, ez berak taldean ez jarretzekoa, pena da, baina ezin izango du One Club Man bat izan edo, berak dirudinez jokatzeko asmoa duelako, baina Inigo Lekueren kasuan, berak erabaki du erretiro hartzea, gazte esango nuke, 33 urte besterik ez baititu, Hori da. baina, bueno, hor txokiko ditugu. Eta, bueno, Valverdek egia esan ez dakit zer egingo duen, egia da Atletike ja eduki ditu etapa bat baino gehiago, ez? 2000 garren urte inguruan, 2002 uste dut, mende hasieran, 39 urteko gizon gazte bat zenean hasi zen Atletik entrenatzen, eta 2026an, sekulako entrenatzaile veterano izan da Atletiken jarraitu du, egia esan sekulako denboraldiak eman ditu Atletiken. Bai. Eta bai, bueno, uste baduzula zerbait prestatuta, One Club Manen inguruan, ezta? Horixe da, nire aurrean dut One Club Men izandako jokalarien zerrenda. Egia esan, zerrenda begiratu aurretik uste nuen zerbait ohikoagoa izango zela, One Club Men izatea, baina ikusi dut, eta argi geratzen zait, Euskal taldeen kasuan, bereziki Realaren eta Atletiken kasuan zerrenda nahiko luzea dela, baina gainontzeko taldeetan eta bereziki azken hamarkadetan pixka bat galtzen ari den kontzeptu bat dela, ez? Hemen ez dakit, zuk badakit eskaintza asko izan dituzula zure kirol ibilbidean, baina nahiko fidel mantendu zarela. Planteatzen dizudan zalantza da, demagun lehen mailara iritsi zarela, Realera kasu honetan, realzalea zarelako. Ez dakit, zure kirol ibilbidearen amaiera horretan gustatuko litzaizuken beste herrialde batean edo esperientziare bat izatea, ala, zure ustez, zure kirol ibilbide guztia Realean egingo zenukeen. Bueno, hor beti baten dira, ez? Bueno, pena ezin zarela bietan zatitu, eta alde batetik esaten duzu ze polita den, eta ze merituzko zerbait, zure taldean hasi eta bertan bukatzea, zure ibilbide osoan, leialtasunez eta maila ona eskainiz, lehenengo maila jokatzeko batez ere maila handia behar da, baina gero ere, zure taldea behin utzita, ez? Futbolak ere aukera hori ematen dizu, sekulako esperientziak bizi izatea, bai beste futbol motak ezagutu, beste kulturak, eta egia esan, oso polita iruditzen zaite ere bai, ez? Agian zure liga ez den batean, esperientzia probatu eta zerbait desberdina bizikoitik beraz, bueno, ez futbolariak nik ustea, ez dakit aukera hori edo sorte hori badutela, aukeratzeko askotan, eta bueno, egia esan zoritxarrez naiz egoera hortan egongo inoiz, beraz ezin dizut oso ondo eman iritzia, baina, bueno, aukeratzeko aukera daukanak aprobetxatu bezala, eta ondo aukeratu bezala, eta gozatu bezala alduenean. Nor daki, Josemari, oraindik gaztea zara eta gero pixka bat aipatuko dugu munduko kopa eta momentu izan ditugun deialdiak. Ni dakidala momentuz herrialderen batek ez dizu deitu eta daude deialdian, baina nor daki. Hemendik oraindik geratzen dira aste batzuk. Atzo ikusi nuen Cabo Verdek dagoeneko deialdia eman zuela eta ez zaude bertan, baina nor daki oraindik gazteak gara. Eta esperantza da galtzen den azken gauza. Baina orain zerrendarekin. Eta pixka bat Euskal taldeen inguruan hitz egingo dut. Hasteko Arenas Klub de Getxon badugu One Club Men bat, 1924 eta 1935 urteen artean, 11 denboraldiz jokatu zuen Jose Maria Yermo. Esango nuke oraindik futbola
guztiz profesionala ez zela, liga badakigu 1929 urtean hasi zela Mhm. jokatzen, baina, bueno, ba, mentxe behintzat zerrenda honetan One Club Men bezala zerrendatzen dute, eta bai, atletikekin, ba, hemen zerrenda luzatzen hasten da, ez? Atletiken kasuan, Inigo Lekue 14. One Club Men jokalaria izango da, bere Mhm. aurretik, ba, Guerrero, Larrazabal, Urrutia, Txetxu Rojo eta konpainia izan dira, baina esan bezala 14 jokalari izan dira guztira haien kiroli bide osoa atletiken egin dutenak. Osasunan, niretzako ezusteko bat izan da hiru jokalari soilik aurkitzea, ez dakit, nik pertsonalki pentsatzen nuen osasunaren kasuan ba, kirolibide osoa osasunan izan duten edo egin duten jokalari gehiago aurkituko nituela, baina hiru bakarrik dira, Bai. Pedro Mhm. Egaña, Jose Manuel Etxeberria, Goizuetarra, eta Javier Bikuña, beraz hiru bakarrik ditu, eta noski beste jokalari garrantzitsu batzuk, esaterako Puñal utzita ibili zen Leganesen 2 urtez, eta Miguel Flañok 300 partida baino gehiago jokatu zituen arren osasunarekin, ba, kirol ibilbidearen amaieran Kordobara joan zen, eta bertan partida gutxi batzuk jokatu zituen futbola utzi aurretik, beraz, ba, bueno, horrelako kasu asko daude ez, ia kirol ibilbide osoa talde batean eginak, osasunan, atletiken realean, baina ba, utzita talderen batean edo eta kirol ibilbidearen amaieran beste talde batera joanak, eta horren ondorioz, ba, ez dira, zerrenda honetan sartzen. Realaren kasuan, ligako taldeen artean One Club Men gehien dituen taldea da, 18 jokalarirekin. Azkena Xabi Prieto izan zen, 2018an utzi zuen futbola, eta geroztik Realean behintzat ez da One Club Men gehiago izan, baina besteak beste Aranburu, Pikabea, Larrañaga, Gorriz, Zamora, Mhm. Azkona, guzti hauek ditugu, eta baita Benito Diaz handia ere, Benito Diazen inguruan asko hitz egin dugu, aurrena jokalari moduan eta ondoren entrenatzaile moduan ere oso garrantzitsua izan zelako, Realean, Bordelen, Espainiar selekzionarekin ere bere gauzak egin zituen, eta pixka bat euskal taldeen zerrenda amaitzeko bi gehiago ditut hemen, alde batetik Eibar, Eibarren kasuan behintzat Wikipediaren arabera jokalari bakarra dago, Jose Ignacio Garmendia, 1979 eta 88 urteen artean 388 partida jokatu zituen, 19 denboraldi, eraz ikaragarria da datua, eta Mhm. amaitzeko Real Unionen 3 jokalari ditugu. Guztiak ere 20. Mende hasierakoak, Patricio Arabolaza, Francisco Gamborena eta Antonio Emery. Denak, ba hori, 1909 eta 1915 urteen artean Irunen izandakoak. Beraz, hauxe da zerrenda, eta nik esango nuke datorren urteetan ere pixkanaka euskal taldeen zerrenda ba, potoltzen joan daitekeela, ez? Osasunaren kasuan, ba, Aimar Oroz, Monkaiola bezalako jokalariak ditu, baten bat esango nuke bizitza osoa osasunan geratuko dela, beste Mhm. batzuk errando bezalako jokalariak, ba, utzita ibilitakoak, Logorroñoen zen esaterako, eta beraz ezin dira sailkapen honen barnean geratu, baina bai atletiken eta bai realean ere esango nuke, ba, datorren urteetan zerrenda potultzen joango dela. Ez dakit ba, fijatu zaren, baina Alavesen kasuan, gutxienez Wikipediaren arabera, ez dago One Club Menik, hau oso deigarria iruditu zait, baina egia da, pentsatzen hasita ere, ez dudala kokatu mentalki behintzat, ba, kiroli bide osoa Alavesen egin duen jokalaririk. Ez, egia esan, bai, datu harrigarria da, baina egia esan Alavesen, bueno, gu pixkat jaio gerenetik Alavesen urrezko garai hori 2000 urte inguruen pentsatzen hasi ba, bueno, jokari asko egia da kanpotarrak zirela, orduan asko kanpotik ekarrita, gaur egun etxekoak direnak ere, ba, bueno, Ander Guevara kaso, Gasteiztarra izan da, baina Realaren arrobira joan zen txikitan, eta Realean hasi zuen bere ibilbide profesionala, eta etxetik atera direnak, ba ez dute lehen taldean mantentzea lortu, baina hala ere, historian zehar, inor egonez izana, ba, beretan harrigarria da. Baina, bueno, agian geroz eta jokari gehiago ateratzen ditu ez errobiek, eta aukiko dugu bat lehenago beranduago, gaur egun oraintxe ez zait okurritzen badagoen baten bat, lehen taldean finkatuta, ez dut esango nizuke, baina, bueno, ba, egia esan harrigarria da alabezen datua.
Bai, esango nuke ez dagoela inor, lehengoan pixka bat ibili nintzen jokalarien zerrenda begiratzen, eta gehienak lehenago ere beste talde batzuetan ibilitakoak dira. Eta egia da azkeneko denboraldietan, eta aurten ere Robitik irtendako jokalariek aukera gehiago izan dituztela, baina hortik, debuta egitetik One Clubmen izatera, pausoa oso handia da. Eta Hmm. agian, arrazoia handietako bat, Alavesen One Clubmenik ez izateko, esango nuke dela, gehien bat historian zehar, ez duela izan akaso oso behintzat denboraldi askotan ez duela egonkortasun handirik izan, eta lehen mailan eta bigarren mailan beti gora bera handiak izan dituela, eta horrek ere, One Clubmenen kasuan, eragin handia duela, ez? Maila aldatzen duzunean, bai gora eta bai bera, jokalari aldaketa asko izaten dituzulako, eta esan bezala, Alavesen kasuan momentuz ez du pentsat bat ere topatu, baina Euskal taldeak ere, zerrenda hauei dagokienez, goiko postuetan agertzen dira. Ondoren beste herrialde batzuk aipatzearren, Deportibo Saprisan, Kostarrikan esaterako ere jokalari asko ditugu, Saprisan soilik ibilitakoak, ez dakit kontatu nizun, baina oporretara Kostarrikara joan nintzenean Saprisaren partidu bat ikustera joan nintzen. Bai, aipatu zenean, bai, bai. Bai, maila etzen onena, baina, bueno, orain dela 2 urte ere Xabin Merino bertan izan zen, beraz, Kostarrikako taldeen artean gustatzen zaidan bat, Saprissa da. Bestetik, Kolombian Millonarios, Txilen Kolo-Kolon, baina orokorrean zerrenda ikusita egia da, talde askotan 3-4 jokalari soilik topa daitezkeela One Cluben izandakoak. Eta ez Hmm. dakit ondo egongo den zerrenda, baina zeterako Celticen zerrenda horren arabera One Cluben bakarra egon da. Billy McNeil, 1957 eta 75 urteen artean, 18 denboralditan 822 partida jokatu zituen, datua ikaragarria da, baina oso Mhm. deigarria iruditu zait jokalari bakarra izatea. Beraz, honek ere esango nuke meritu gehiago ematen diola, Euskal taldeek dituzten One Clubmen jokalari guztiei. Bai, egia esan, akaso ideia hundireko gabe eta kanpotik ikusita pentsatzen duzu horrelako taldeetan, desente egongo direla, gero, Mhm. informazioa eskuratzen hasita, horrelako gauzak ikusten dituzu, eta beraz, niko horrentxa diez, harritu nauzu, Celtiken talde, datu horrekin, Celtic Europako talde handienetako bat, bueno, hogei garra mendean futbola este gozo bat zenean, talde handi ezan, josegulako etxeko jokari pila bat zituen, eta Mhm. bueno, bira, bat jokari bakarra eduki izena, One Cluben titulu hori lortu duena, egia esan bera bat harrigarria da, baina, bueno, azkenean hori, ez da bat ere erresa, horrelako zerbait lortzea, askok futbolean jarraitzen erabakitzen dutelako, eta lehenengo mailan hainbeste urtez ere aritzea, edo behintzat liga handienetan ez zaila da, eta bueno, azkenean jokari bakoitzak bere erabakiak hartu behar ditu, eta bueno, imaginatzen dut ere, ba, azkenean naiz eta zure burua engainatu nahi duzun, esan barratzu, ez? Agian jokatzen jarraitu nahi dut, baina ez daukat maila hemen Mhm. jarraitzeko, eta ez dakit akaso aritza luztu ondorena, gertuen daukagun adibidea, hori izan daitekeela, baina bueno, bai, zerbait zaila da, baina horregatik ere nik uste baloratzen dela hainbeste. Bai, nire ustez ere hori da erabakirik mingarriena, ez? Pixka bat sartzen doazen enean, jokalari hauek eta maila galtzen doazen enean, askotan klubak dagoeneko zalantza egiten du, ea haien zerbitzuekin jarraitu ala ez, jokalari asko jokatzen jarraitu nahi dute, eta Mhm. naiz eta 33, 34 urte izan, hor dago zalantza ez, nire kirol ibilbidea hemen amaitu, nire betiko taldean, hala gustora baldin banago jokatzen jarraitu, eta nik uste dut bigarren aukera hau ere guztiz ulergarria dela. Baina pixka bat sekzioa amaitzeko, eta izen esanguratsu batzuk aipatzearren, Arsenalen Tony Adams bakarrik da One Club Men, Manchester Uniteden 3 jokalari ditugu, Gary Neville, Paul Scholes eta Ryan Giggs, Liverpoolen Jamie Carragher bakarrik, Milanen 3 jokalari, Zagati, Baresi eta Maldini, Erroman nola ez Francesco Totti, Interren Mazzola, Paketti eta Bergomi, baina ikusten ari garen moduan oso adibide gutxi dira, naiz eta talde oso historikoak eta taldea handiak izan. Beraz, datorren urteetan ere ziur aski izango ditugu One Clubmen jokalari gehiago, eta zerrenda pototzen doan ere gu badi ibiliko gara, Jose Mari.
Bai, noski baietz, geroz eta informazio gehiago atera, geroz eta ikusiko dugu, eta bera, adibide bat aipatzearen, Real Unionen aipatu duzun Antonio Emery, Unai Emeryren aitona zala, por cierto, Mhm. da hogeita zortzitik hogeita hamabira arte jokatu zuen Real Unionen, eta hirurogeita sei partida agrekin bakarrik izan zen, Juan Klubmen. Ba, bera, garai, ba, duela egun urtetik onera, ba, zenbat aldatu diren gauzak ez, lehen hirurogeita sei partidurekin Juan Klubmen bat zinen, baina gaur egun, ba, aritzel usten duk ikusi duzu, hirurehun partidotik gora jokatu behar izan ditu Juan Klubmen bat izaten, gertu izatek, ibiltzetik, eta hala ere ez da izango, ba, bueno, hargatik ere garaiak beti aldatzen dira, futbol aldatu da, dena aldatu da, eta gaur egun, ba, nik uste zerbait oso zaila dela, futbolaren nondik norakoa ikusita, baina, bueno, hortxe. Antonio Mereri, ala ere, ez diogu inungo meriturik kenduko. Hauxe da, One Club men gehiago izango diren txapelketa bat, akaso munduko kopa dugu, ez da, Jose Mari? Bai, bueno, hasi dugu prestakuntza, aipatu genuen duela, azken saioan duela pare bat aste, Australia izan zela lehen munduko txapelketa prestatzen hasi zen lehen taldea, orain ere gutxi daude martxan, baina, bueno, behintzat hautatzaileak hasi dira lehen deialdiak egiten, ba, bueno, pixkat ezagunenak, Brasil, Portugal, ikusi dugu, Kroazia, bueno, baita ere selekzio txikienak, ere, Kurasaok edo Haitik eman ditu bere deialdiak, Dick Mhm. Advocat mito handiarekin jarraitzen du gaur egun ere entrenatzen, eta bueno, aipagarriena kaso, Neymar, 2012an, boi, 2000 Bai. eta, ez dakit noiztikan barkatu forintxe, selekziora joan gabe, baina, bueno, Ba, asko, denbora asko. Neymar Brasileko selekzioan, Mourinho Real Madrid bidean, ez dakit nik 2012an nagoen gaur egun, ez dakit, duda etorri zaitu bentxe, baina sekulako albistez betetako azken asteak eukitzen ari gara futbolean, ez da? Bai, bai, bestetik Frantziak ere okerrez banago dagoneko eman du jakinaraztera Baita ere, bere Frantzia zerrenda, bere, bai. Didier Bai. Dechampsek, eta hor ez ustekorik handiena agian Real Madrideko jokalaria den Eduardo Camavinga izan da, zerrendatik Hmm. at utzi duelako, nahiz eta, bueno, agian ez da ez usteko handiegia izan ere, bere maila ikusita ez, baina pixkanaka ikusten ari gara zerrenda horiek, momentuz ez usteko handiak ere ez, aipatu ditugun hauek kenduta, baina, bueno, Leicester ere, munduko Kopa hasi aurretik, gure porra egin beharko dugu, momentuz, Bai. hasi baino lehen, favoritoren bat baldauzu, buruan. Eba, ba nik ez favorite oso argirik ez dut, eta baina nik selekzio eta pixkat joko aldetik favorito nagusienetako bat Espainiako selekzioa ikusten dut. Talde orekatu da, akaso atzeko lerroan gehiago sufritzen du, baina oso talde orekatu da, oso talde ona da, jokari oso onak ditu, nahiz eta bueno, ba, akaso duela bi urte irazitako Eurokopa horretan aldatuko duen pixka taldea, ze Carvajal ez dago lehen zegoen mailan, Fermin lesionatu egin da eta mundiala galdu egingo du, Nico Williams kiliko iritsiko da finalera, txapelketera barkatu, Lenormand eta Laporte ba ez dira duela bi urtekoak, orduan ba bueno, selekzio pixka aldatuko du, baina bueno, oinarria hortxe dauka. Pedri, Dani Olmo, Rodri, Zubimendi, Oiartzabal erabiliko dira. Ba, bueno, nire gustu pertsonalerako, ba, ez nuke nahiko Espainiak irabaztea, baina nire ustez orain dagoen selekzio indartsuena da. Eta ere, Frantziak lehengoan eman zuen deialdi ikusita, ba, ere, ez sekulako taldea aurrean, sekulako taldea atzen, baina zela erdia da gehien faiatzen diona selekzio horri, eta adidez, ba, urrutira joan gabe, aurten ikusi dugu Real Madrid. Zela erdirik gabe, gaur egungo futbolean oso zaila dela, zerbait handia egitea, berez gero ere auskalo bakigu Dechampsek asko oinarritzen duela defentsan bere taldea, baina bueno, bai, favoritoen artean argi dago, Frantzia eta Espainia egongo direla, baina nik favorito handien nire ustez, oraintxe bertan bintzat, deialdiak ikusita, Espainiarena ez da atera, baina nire ustez Espainia da. Ba, nik aitortu behar dut, nire favoritua momentu honetan Frantzia dela. Egia duk Mhm. aipatu duzuna, zela jardian akaso jokalari den bat edo beste perfil bateko jokalari bat
falta zaio, eta alde horretatik bai oso talde orekatua iruditzen zaidana Portugal da, Portugal Mhm. ikaragarri gustatzen zait, Baita ere. baina goian, ez dakit, xomorroarekin, ez dakit nikoa, zer egiteko gai izango den, badakigu nolakoa den, 58 urterekin ere hor jarraitu nahiko du, eta deialdian dagoenean beti hamaikakoan izan nahi du. Nik esango nuke nola ez oraindik ere jokalari garrantzitsu bat izan daitekeela, baina akaso beste rol bat izan da, ez? Aulkitik irten da eta azkeneko minutuetan bueno, lagungarria izan daitekeela Cristiano bezalako jokalari bat izatea, baina esango nuke okerrez banago titular izateko joango dela, eta hor bai Bai. iruditzen zait Portugalek beste zerbait behar duela, eta kaso Cristiano bezalako jokalari bat izateak momentu honetan kalte egiten diola, egia esan. Baina, esan bezala, niri selekzio bezala asko gustatzen zait Portugal, zelai erdian ikaragarrizko zelai erdia du, Mhm. eta atzean ere oso jokalari interesgarriak, eta besteak beste, atzo jakin genuen, izan genuen, ez, deialdia, Gonzalo Bai. Guedes, Realean denboraldi oso bat egin ondoren, bertan izango du, deialdian, beraz, Mhm. Euskal taldeetatik ere, handikona, Euskal selekzioan ez, baina beste hainbat selekziotan, Euskal taldeetan ditugun jokalariak ere izango ditugu. Bai, sare sozialetan jende Portugaldarren inguruan kritika asko ikusi nituen Roberto Martínez, entrenatzaile kataluniarrari, bueno, da azken, selekzioan dagoenetik ere jaso ditu, egia esan, bueno, lehen Fernando Santosen, bueno, pixkat joko amarrategi hori kritikatzen zen, eta bere lagunak ere ematen zituela, selekziora, Cristiano Ronaldo eta konpainia, eta Martínez dagoenetik, egia esan ez duela gehiegi aldatu, selekzioa, beti ere bueno, Cristiano Ronaldo esertzeko ere ez dituela, ausardia ez duela auki, naiz eta, bueno, Nation Liga irabazi zuen, Cristiano papel ona egin da, baina gogoratzen duela bi urteko Eurokopan Cristiano Ronaldo naiz eta jokari handia beti izan den, gehiago kendu egiten ziola gehiago bere taldeari, eman baino. Beraz, Mm, ikusi beharko da orain Portugalek izenez behintzat sekulako taldea du, bai. eta favoritoen artean egongo da, noski, baina ikusi beharko da gero azkenean selekzioak horrelako txapelketa motzetan, elkarrekin jokatzera hainbeste ohituta egon gabe eta bueno, zertarako gai izango diren horrelako txapelketa batean, baina bueno, bai. Oraingoz, behintzat, Espainia, Frantzia, Portugal horrebiliko dira, eta kaso, Hego Amerikarren hartatik, nahiz eta Argentina egungo txapelduena den pixka bat agian beherakada bat somatzen dut, baina bueno, beti emango dute gerra, eta bueno, gero azken orduko sorpresak ere egongo dira. Naiz eta gaur ikusi duan Suitzaren deialdian Xerdan Shakiri, ez dagoen, ez dakitzen bat denbora eta gero, Ah, gaur arraro egiten zait, Suitzaren deialdi bat Xerdan Shakiri gode. bai, gainera bere mailarik onena beti nazioarteko txapelketetan, ikusten genuen Suitzarekin, bueno, jokalaria Mhm. handia izandakoa da, eta Bayerren, Interren, ondoren Premierrean ere hainbat taldetan Bai, Liverpool ibilitakoa. ere bai. Baina egia da, denboraldian zehar klubekin ez zuela beste munduko maila izaten, eta batean Eurokopa bat edo eta munduko kopa bat iristen zenean, egundoko jokalaria bilakatzen zela, beraz faltan botako du, baina gol oso xarmantak egindakoa da, gogoratzen naiz hor Txilen erdi bat ere sartu zuela munduko kopan, okerrez banago, eta ezker galanta duen jokalaria, ez dakitzen bat neurtuko duen, baina jokalari oso indartsua, bueno, lurrera botatzea asko kostatzen den horietakoa, beraz, Suitzak esango nuke Xerdan Shakiriren faltarekin zerbait faltan sumatuko duela, baina, bueno, hori ere ikusiko dugu, beti dago revelazioren bat, Suitzak beti laiatzen du asko, jokalari batzuk izan ala besteak izan, beti oso selekzio lehiakorra da, baina kasu honetan esango nuke azken urteetan izan duen akaso talderik ez dakit makalena izako duela, edo behintzat nik jokalari gehienak akaso ez ditut hainbeste ezagutzen Mhm. aurten, baina nor daki, beti dago esan bezala ezusteko handiren bat, eta Costa Rica izan zen 2014 urtean, nor daki aurten zein izan daiteken, gainera esan bezala, Curaçao, Cabo Verde bezalako selekzioak ere baditugu, eta gutxiago ezagutzen den heinean, selekzio bat arriskutsuago bilatuko daiteke. Bai, oraintxe begiratu dut
Dikat Bokata ipatu dudala, Kurasaoko hautatzailea izango dela mundial honetan, selekzioan egundakoa zen, utzi egin zuen, familiako arazon batzungatik baina berriro itzuli da, eta 79 urte dauzka. Ez dakitze egingo duen horrelako entrenatzaile batek selekzio batera batean mundial batean, baina bueno, hortxe beste datu kuriosoa, ez dakit begiratu egin beharko du, baina ez dakit mundialen historian akaso egon den entrenatzailerik beteranoa izan daitekeela. Horixe bera galdetu behar nizun, ea beste entrenatzaile veteranorik ere egon daitekeen, historian zehar munduko kopa batean, baina zaila da, 79 urte baino gehiago, 80 urte baino gehiagorekin hor entrenatzen jarraitzea dagoeneko meritu handiko zerbait da, baina lehen mailako talde batean eta munduko kopa batean egotea, are gehiago, ez dakit ze energia izango duen, baina, bueno, meritu handiko zerbait da. Ba bai, bira, hementxe dut datua, eta hala izango da, advokat 79 urterekin, zarrena bihurtuko da, 2010an eukizun Otto Rehhagel Alemaniarrak 2004an Bai. Eurokopa irabazi zuen entrenatzaile berdinak, 2010an Hego Afrikan Grazia 71 urterekin zuzendu zuen, Oscar Washington Tabarezek ere 71arekin 2018an Uruguai, eta azkeneko mundialen 2022an Luis Van Gaalek ere 71arekin herbereak zuzendu zituen. Beraz, bai, urte desente gehiagorekin, Dik Advokat herberetarrak ere bai, Kurazao zuzenduko du 2026ko mundialean, 79 urterekin. Bai, bizirik iristen den munduko koparen hasierara, entrenatzaile euskaldunen bat ere izango dugu, esaterako nola ez Julen Lopetegi, Katarrekin ibiliko da, eta euskal entrenatzaile dagoenez, ja nahiko modan daudela, Atzo Mikel Arteta Premier Leagueko txapeldun izan zen, Arsenalekin, 22 urteren ondoren, eta gaur bertan jokatzen da, zuk aipatu duzun, Unai Emeryren Europa Ligako finala, Aston Villa eta Friburgoren artean, beraz, esan bezala, euskal entrenatzaileak ere, punta-puntan. Bai, egia esan bai, hori mundialean Lopetegi, Deschamps, Unai Emery gaur Europa Liga jokatzeko asmotan, lehenkoan ikusi non sekulako datu txoroa, baina Aston Villarekin jokatuko du, Sevillarekin irabazi zuen, Villarrealekin irabazi zuen, beraz Villa izena daukaten taldeekin irabazi du Europa Liga, eta Arsenalekin galdu egin zuen. Beraz, gaur berte horien, irabazi egin barko loke berriro ere bai. Hortxe gaurko pronostikoa, beraz badakigu Aston Villa eta Unai Emery garaie irtengo direla gaurko finalean, gure aztia Josemarik hori baieztatu du, eta bestetik finalez gain gaur 7etan Torrense eta Casapiaren arteko jeitsiera play-out hori jokatzen da, zergatik ari nahi zaipatzen partida hau, besteak beste, Atletiken One Club Men izandako Larrazabalen semea dagoelako, Gaizka Larrazabal Casapian, lehen mailan 16. postuan geratu dira, eta Torrenseren kasuan, bigarren mailan, Portugaleko bigarren mailan, 3. geratu dira, eta nola ez, behin baino gehiagotan aipatu dugu, baina atezain moduan Unai Perez dago, Torrensen, naiz eta ez da bilen gehiegi jokatzen, eta horretaz gain, Torrensek aipatu genuen, baina oso aste garrantzitsua du, nahiko deigarria iruditu zait, gaur, nola ez, play-out hori jokatzen du, eta hemendik 4 egunera, zehazki igandean, Portugaleko kopako finala du, Sporting Portugalen aurka, eta berriz ere, 28an, datorren ostegunean, play-outaren bigarren partida jokatuko du, beraz, ez dut horrelako zerbait askotan ikusi, ez esategatik ez dudala inoiz ikusi, hau da, lehen mailara igotzeko play-outa jokatzen ari da, eta aldi berean, bigarren mailan jokatu duena arren aurten, kopako finalean izango da Unai Perez, beraz, sorterik onena kopako finalean, bera delako euskaldun bakarra, eta play-out honetan, Torrense eta Casapiaren artean, Casapia talde historiko bat da Lisboan, Gaizka Larrazabal ondo dabil egia esan, Twitterren nola ez bere golak ere jarri izan ditu azken asteotan, nahiko ondo ibili da aurten, baina biei sorterik onena, eta esan bezala, hemen zusteko ez behar bat izan dut, baina esan bezala, Aston Villa eta Friburgoren arteko partida hori ikusteaz gain, Torrense eta Casapiaren artekoa ere ikusiko dugu, zergatik ez.
Bai, ez dakit ikusteko un aukera dagoen, baina egia esan, bai, oso partida interesgarria, bai ligakoa eta bai hurrengoan kopakoa. Eta Torrensa aipatu duzula eta mundialarekin gabiltzala, atzo usteet ikusi nuela bideo bat, Torrensaren aldagelan, Torrensen historian lehenengo aldiz, Torrenseko jokari bat mundiala jokatzera joango da, eta Cabo Verderen deialdian ibiliko da, oraintxe ez dut gogoratzen jokarian izena, baina atzo bideo ikusi nuen, eta sekulako ospakizunok izuten aldagelan, horrelako talde humil batek mundial batera jokari batera matea, oso meritu handiko zerbait delako, naiz eta Cabo Verde zelako sekzio bat apal batean izan. Beraz, bueno, pozez zoratzeko aste haugia ezake. Aste honetan, Torrensek, eta zorterik onena, egia esan, beraientzako. Bai, gaina, aipatu duzun bideo horretan, ikusi nuen gainera Cabo Verderekin munduko kopara joango den jokalari honen alboan xertzen dela Unai Perez, eta hortxe Bai. bideoan ere agertzen zen, poz-pozik. Beraz, bueno, nor daki, etorkizun batean Unai Perezen soropilan ere izango dugun ala ez, elkarrezketa bat egiteko, baina polita litzateke ez, denboraldi honetan bizi dituen emozio guzti horiek eta esperientzia guzti horiek entzutea, baina momentuz Mhm. zuetani gaude hemen eta akaso etorkizun batean gerturatuko da, nor daki. Bai, noski gombitea badauka, eta eta nik uste bai, aurrera lortuko dugu, zeo ze egitea berarekin, eta bueno, aipatu duzen bezala zorterik onena egun hauetarako, Torrense klub osoari. Eta bueno, pixka bat amaitzen joango gara, Josu, gehiagi ez Egin luzatzeko, luzatu gabe. eta badakit orain zeregin asko dituzula arratsaldean eta hitzordu asko, zu bezalako gizon okupatu batek, baina bueno, pixka bat, bueno, datorren astean edo datorren saiorako pixka beste historiatxo bat kontatuko dugu, baina bueno, Jules Rimet izena aipatzen baizut, ez dakit badakizun, nor izan daiteken. Uf, Rapatu nauzu, egia esan. Jules gutxi ezagutzen ditut, eta gehien ezagutzen dudana Jules Kunde, da, baina egia esan ez dakit norden. Hmm. Modan akaso badakazu, antza, zuk eta Jules Kundek, ez da? Moda kontuetan. Bai, behin baino gehiagotan esan didate, nahiko berdin jantzten dugula, gizu, nire ere moda mundu asko gustatzen zait, bai, Mhm. izan daiteke, antzekotasun bat gure artean. Bueno, Jules Rimet, bueno, ez da berari buruz, hemen, bueno, sarrera txiki bat egin gut, baina ez da, ez zehazki berataz hitz egin nahi dudan aurrengo astean, baina, historia laburtxo bat izango da, baina, bueno, Jules Rimet, abokatua, epailea ere izan dagoa, arbitro futbol epailea, eta, kirol direktiboa izan dagoa zen, eta FIFAren historiako presidente garrantzitsuenetako bat izan zen, eta FIFAren historiako hirugarren presidentea izan zen, 1921 batetik, 1954 Suitzan jaiotako gizona izan zen, baita ere lagun batzuekin elkartu zenean 1989an Parisko Red Star taldea sortu zuen, eta talde honen historiako bigarren presidentea izan zen ere bai, 1987tik 1910 bueno, Red Star ere, beste egun baterako ere badaukagu. Segurako talde kuriosoa da, eta historia oso polita daukana kontatzeko, beste egun batean akaso ere kontatuko dugu. Gaur egun bizirik jarraitzen duen taldea da, eta duela aste pare bat galdu zuen lehen mailara igotzeko playoffa. Bai. Baina, bueno, FIFAko presidente izan zen, eta baita ere, esan nahi du, Red Starreko presidentea, gero berak sortu zuen lehenengo aldiz Frantziako lehenengo liga, 1910an, Hanko, iz, bai, ondoren 1919an Frantziako Futbol Federazioko sortzaile izan zen, eta zuzendere izan zen, 1919tik 1942 arte, beraz, Frantziako Federakuntako presidentea, eta FIFAko presidentea izan zen garai berdinean. Eta, bueno, gero, izan da FIFAn denbora gehienez luzez egonden presidentea 33 urte, zein zuzen ere, eta 81 urte zituela, 1954an, FIFAko obrezko presidente izendatu zuten. Honez gain, bera izan zen
berak sortu zuen, batez bere ideia handiena izan zen, 1930ean lehen futbol munduko txapelketa sortzea. 1930ean Uruguaiek irabazi zuena, denok dakigu hori, eta Bai. horren bestez, FIFAko munduko txapelketako garaikurrari, horri buruz hitz egingo dugula hurrengo astean, garaikurrari Jules Rimet saria jarri zitzaion, baina gaur egun ez dakit gogoratzen duzun irudia, gaur egun ez da garaikur berdina, ez dakit Mm. badakizun. Esango nuke baietz, ez dakit gizon bat den pixka bat besoak luzatuta aurreraka doan heinean, edota hori beste garaikurren bat izango den, akaso? Bai, hori da, hori, garai hortakoa, Jules Rimet garaikurra izena zuena, bueno, bere irudien Nike jainkosaren alegoria bat antzeko zen, Nike Greziako garaipenaren jainkosa zen, eta bueno, eta hori, pixka bat garaikur honen historia eta zer eta duzen garaikur honekin kontatuko dugu, 1930 eman zen lehenengo aldiz, eta azkeneko aldiz hirurogeita hamarrean, eta laurogeita hirutik aurrera, ba, bueno, orintxik gaur egun ze bere replika bat existitzen da, baina gaur egun beste garaikur bat ematen da, denok ezagutzen duguna, bueno, pixka bat, ez dakit oso ondo ze forma duen gaur egungoak, baina Jules Rimet kopa ja gaur egun ez da ematen, baina pixka bat horri buruz hitz egingo dugu urrengo astean, kopa honi buruz, ja mundiala hurbiltzen dijoala eta historia asko dituela mundialak, hau izango da, Jules Rimet kopa, bere omenez jarri zitzaiola izena, 1930tik 1930 arte eman zen saria, eta Brasilek 3 aldiz irabazi zuena, gaur egun badakigu Brasilek 5 mundial dituela, baina Jules Rimet izena zuenean 3 lortu zituen, eta pixko bat hori, Jules Rimet FIFAko presidentea, mundiala sortu zuena, Frantziako federazioa sortu zuena, Red Star taldeare sortu zuena, beraz, asko aspertzen etzen gizona, iruditzen zait izan zela Jules Rimet, eta, bueno, pixka batez ere, garaikurrari buruz hitz egingo dugu urrengo astean, eta mundialean hurbiltzen ari garen egun hauetan, historia, hainbat eta hainbat historia ukiko ditugu kontatzeko ziur. Bikaina, egia esan sinatuko nuke, Jules Rimetek egindako gauza guztien erdia egitea, nire bizitza osoan zehar, benetan tipo garrantzitsua, enuen ezagutze, egia esan. Eta, datorren saioan, garaikurranen inguruan esango dituzun horiek zer nolakoak diren, baina ziur interesgarria izango dela. Red Star ere beti oso talde majoa iruditu zait, joango nintzateke gustora partidaren bat ikustera zuzenean, esan duzun moduan okerrez banago lehen mailari gotzeko playoff horietan galdu egin du, ez, aipatu duzu, baina, bueno, honena opa diet, eta, etorkizun hurbil batean ere, lehen mailan izan ditzakegun, egia da azken urteetan Paris FC bezalako taldeak ere igo direla, eta Paris Saint-Germainek geroz eta indar gehiago duela, beraz Parisen badaude talde garrantzitsuak, baina Red Star hau, Parisetik oso gertu kokatzen den taldea, beste alternatibat da, ez? Pixka bat, beste futbol mota bat gustatzen zegoenontzako, hortxe, eta beste gauza asko bezalaxe, Jules Rimeti esker, dugu, beraz, hemendik ere, eskerrik onenak Julesi. Bai, bueno, aipatu ez dudana, maitzeko, bera Suitzan jaio da zen, baina, bueno, frantziarra da, eta datu bezala, aztu egintzaita aipatzeare, 1955ean, bakearen Nobel sariako proposatua izan zela, baina bere hautagaitzak zoritxarrez, ez zuela aurrera egin, eta hurrengo urtean, 1956 urtean, 83 urtean, akaso saria jasotzean zatxekabeaz, hil egin zen. Jules Rimet, 1956ko urriaren 16an. Ondoren Trump bezalako gizasemek jasotzen dute, bakearen omenezko sariren bat edo garaikurren bat, eta Jules gaixoa, garaikur gabe geratu zen. Mundua nola dagoen ere, bueno, beste saioren batean eztabaidatu genezake, baina gaurkoz hemen utziko dugu, datorren astean aipatu duzun historia pixka bat gehiago sakontzeko aukera izango dugu,
eta ea zer gertatzen den, ligako azken jardunaldi honetan, zorterik onena nola ez gorritxo guztiei, ea Getaferen aurka gutxienez berdinketa lortzeko gai diren, eta hurrengo urtean lehen mailan ditugun, espero dugu baietz. Bigarren mailan ez dugu aipatu, baina Sansek dagoeneko lortu du mantentzea. Eibarrek porrot nahiko mingarria jasan zuen Leonen, eta orain playoffetan sartzeko aukera horiek murriztu zaizkio. Eta bestetik, lehen federazioan, Barakaldok oraindik ere baditu aukerak playoffetan sartzeko, beraz, zorterik onena Barakaldori, jardunaldi baten faltan garaipena behar du Delta beren aurka, eta proiektu Barakaldo bigarren mailan ikustea, baina hori ere ikusiko dugu, eta jardunaldi honetan gertatzen diren guztiak, datorren astean aipatuko ditu, beraz, Jose Mari, beti bezalaxe, plazerra nerea, eta hurren arte. Bai, hori da Josu, datorren astean egongo gara, aste honetan ere joango gara pilatzen informazioa, fakizu fitxaketak, mundiala, igoera, jetxierak, playoffak, maila baxuenetakoak ere bai, beraz gogoz hemen olatu honen gainean jarraitzeko, eta plazerra nerea ere bai sekulakoa, eta hurrengo astean gehiago eta hobeto. Gehiago bai, hobeto ez dakit, baina olatu gainean mantentzen garen, eta aurrera egiten dugun. Beraz, eskerrik asko, eta hurren arte, Jose Mari, izan untxa. Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da hamaika opari. Futbolaren munduan kontu zaru gari, ez gara jarda ezagun bertain jokalari.